Aori ete sandu honek ere buruan kaltian gaur etxean hor sartuko da ordu bigalde atian olako zerbat juerga mainu egiten dutun urtian, bihar satorrak lasai joko dik, iloagon bitartian. Oinere asmatu du, zuzen zuzen nian, ordu biedo irulain ere almenian. Da osarran gainian, lazai etzutian, handik jarraikiko nau, neu aspertu zian. Honek loe denun bai, ez du egiten neurriz. Eta ez da heikitzen hain arbegi argiz. Ta basoa ere mobitzen ari da nahiko maiz. Bainu imainu gortan ederki biziai. Ikusten ditut hemen kantari bazterrak, guraso aitona monda gazte derrak. Ez barrionarekin kantatu zeperrak, nio zondo bizinaiz jaunari ezkerrak.